Bai, ni bentzote vuelta una iotela oinarteko temporada de ondo jundala ta da bueno, gustora nabil, hoixa importanteena eta disfrutetan, ez? Ziklismoaz. Ta gainia, egurra batizu, azkeneko gortua, toke guztu esango zikon da guelta nola. Bai, bueno, gaur klaru zeuen, ez? Etapi oso horrengo zala, aziratik, lehenengo portutik topera urtengo ginela, Lizartek asko kontrolau dago etapi, eta gero ba, Erlaitzen pixkate segundo batzuk aldute korona bot, eta goiko janutan arraba guztiak, eta gero bajatzen alekin duena, baina ezin iziot, ezin izioten du meta. Zain, piazo itxulia bukatuta, zer tokatzea? Oingo helburu, zer zu? Nimik aurrera, zer tokatzea? Oin lehenengo paroitxu bat egin, deskantzau psikologikamente eta fizikamente, eta gero ba, ikusiko gugu, zer datorren. Alburu esala? Ba, oin arte moduz egitzi, ez? Disfrututan eta karreretan aurri nago di. Eta zein izango zela metza? Ba, metza, egizizan da, profesional eta pasetik ez. Horretako bier asko bida eta holantzik segio bida. Eta ondo nintzadik, joa, nore bideakatuko dugu? Ba, hau gehizu bat, ez daik, inguruko jentiantzako ez, familiziantzako gehizu bat. Beti dabiz animetan, apoietan eta bebai ekipoantzako, beti daz laguntzeko prestuta. Hala, mi askar txamein da zari da. Bale, zebei.